Arrasateko Sarugalde kalian, gauz historia nakon kalia, eta gaur egun imaginatzea kosta egin dan arren, garai baten kalian alde batetik bestera oian, arku bat euen. Olarte kalian hasieran bestalde gerra jauregisa euen, bere torre eta guzti. Dagoeneko desagertuta dauzen, Arrasateko eraikinak eta egiturak di horreik, desagertuta bai, baina ez erabat ahaztuta. Eta horren adibide, edo horren erakusgarri, Arrasateko kulturaten bisitatu daiteken izandakoak erakusketa. Javier Bengoa, Arrasate Zientzia Elkarteko kidea, hementxe gauz Arrasateko kulturateko klaustroan. Garai bateko Arrasate zelakoa zan irakusten dauen erakusketa baten. Argazkiz osatutako erakusketa, 120 bat argazki. Eta zeuek ez, pentsatzen dut, azen eukiko duzuela, zuen artxiboan, 100.000 argazki. Zelako izan da aukeraketi egitea, ez? Zelako izan da, argazki horrein danan artean bila ibiltzia, etopatzia ostra, hau da, hau, bestia da, bestia. Bueno, gu batez biblia gaituk, hemen ikusten duken moduen, botakaren hautzak, horren bila ibili gaituk, horren bila. Da horre ikusi dugunean, indartu egin dugu hori. Eta, gero ikusiko dugu paseoan zer nola hainbat eta hainbat daudela, hautzartien, beti hautzartien makine barruen dagoela. Osa, kantzai argazkiletan hautza agerketan zen horren bila. Edo, elemento guretzat balio badokena. Hemen ikusten dugu, Kanobasen maixa Monterron jauregian. Gure basakarixia, gureana, erretarrena, aborten jo maiori. Eta hortxe, baina ondarean parte, gaur egun desagertuta dagoena, baina argazkietan jasuta. 120 argazki honik, zeinenak dira? Argazki zuri baltzien batez be dituk Indalezion Janguren, Valeriano Martínez, Jose Mari Lasagabaster, Carmelo Letona, eta gero multzoko handizien dako da Txema Urzelai, Diario Baskoko garai bateko korresponsale zendako da, eta Aitor Iturriaga. Eta gero guriek, haze agertzen dira zena, guriek, igual erdixa guriek etxu. Zeuen funtsekoak edo zeuen fondokoak, ez da, nola baita. Esan behar da, ez zeuk esan duzuna, ez? Argazki askotan, botateko momentua bera dela jasoten duguna. Horrek esan gura du, kontzientzia bat, euela, ez da, argazkilari horrengan. Galtzero gian zeozer jaso biharra. Hori ez da kasualidadea, Basate bat edo Txema, Txema jaukeko berrogei bat argazki, da momentu horretan. Txema jaukez etxebilia bat horretan. Eta Iturri Iturriaga, Arrasateko bera ikusten dauenean erosa gauza, ohartu itxendok eta argazkiak hemen jasak. Zatea zentxeak, claro, sensibilia, eta guri, hainbat argazkizetan. Epetza egin zeuen dako argazkiak ikusten, aukeratzen, antolatzen zebitzea, zenbat buelta, zenbat astinu egun buruari eta bihotzari neurri baten. Ez hemen danen jolasen ibili gaitzuk, gure zerroiko jolasen ibili gaitzuk. Hemen nire garatzen Arrasaten etxe bat errezuen, eta hemen sartu jotzien hain bat nahi lagun batei eta hemen bizitzera, etxe moruen, horretzak. Hau da, gerra etxia, ez da? Gerra jaure gisa. Gerra jaure gisa, bere torre eta guzti. Zerako edertasuna itxuraz, bintzate, herri erdixen. Argazkietan behira baina, Javier, zu bepa zauz, ez da? Argazki baten. Bai, kontatu dituen por accidente esaten dena. Eta ziurtatzeko nik haukaz poli, ez da? Eta ikusiko zelan dauen poli horrea. Joango gara arutza? Arutza gongo, Zelako esan lehen, topetako hor botatzen, hor zelan zen, etxiekin. Garai baten. Garai baten, eta hemen ja botata. Eta esan duguna, eta zuzeu? Da hemen ikusten nire neuk. Da batez be, nire polio, ezagarri eskerreko hankan. Segitzun argazkiago bauela edo topaiten txabitzila? Ez, topaitzen, konturatzea ampliatzerako. Ostra, ni neu ez da? Baina topetan gabitzen, hori, beste bat daukagun,
Javier, honeik ez, esan dugu, 100 urtetan zehar botatako eraikinak edo egiturak diala, badau baina sasoi bat, hamarkadan bat, bereziki botaziana? Ni uste dut, 70-ko da, hor daudela honek. Horkoak diala asko. Bixenak. Claro, azkenean, herrira jente asko etorri zenean, da etxekin bizenean, ez da? Laurogeta sortzi, 11-11 editxeko honek. Honek dia, 11-11ko... Bai. Lehen esan duzuna, ez da, Uharkape inguru hau dana, hemen izango litzake... Hori doke Uharkape. Uharkape hemen, pentsau. Hori doke Uharkape. Bai. Dana ala zuek esaten duzue, ez duzuela erakusketiak kritika bat izatia gura, ez da? Pixin bat... Nahi duguna da bakarrik, konstiente izatea ze fragila daukagun gure garunak maila honetan. Eta agertzera joan gaituk. Eta agerpen horretan, arratsaldetan egotetxo kriston fregauak esanaz. Ekezengo ez da niri hori horrela da. Hori badala, ez duk ikusten, arrein joko etxuk, betik ezagarri batzuk emoten. Edo bestelan, izenak emoten, Kasaiero musakola, Kasaiero, hau etxok referentzia hondirik. Jendien artean, txispia bezortzen dago, ez da baidarako muten dago. Ez da bai. Zuk esan duzuna, bakoitzak gogoratzen duelako beretik eta... Hau alakorteko ez, hori beru zaitxenea, egunerako. Askurako. Bueno, ikusi zaitugu, hemen zeue izandakoak erakusketa hauei ikusten, zenbat aldatu da Arrasate? Bueno, nahiko. Erdi inguruen gutxi hau, baina hola aldemenetan eta nahiko ina bai. Eta honeik ikustian, zenbat oroitzapen, zenbat rekuerdo? Bueno, nahiko rekuerdo, ja edadiekin ja etorten diez, antxinako gauzak eta hola, eta oso ondo da, niretako bintzat, bai. Hori da, zeure gaztaroko garaixak gogoraketako, ez da, hala? Bai, eta bestela bai, bestela bai. Konversazioa eta ateko bai, beste motibo da, eta... Bueno, zeupe mentxe, izandakoak erakusketa haue ikusten, eta ikusi zaituztegu, zeueke komentatzen, asko aldatu da, Arrasate? Hombre, urte batzutatik ona bai aldatu da, eta gaine ikusitxe argazkixak, asko nabaritzen da, aldaketa handi xauki dauela. Baina astu itxen da, orduen igual ikusten dozu, da izen espadago ifintzen, batzutan niri guzti itxe jat, antzemotia zer zan. Bai. Eta badabola botadanetatik faltan botatzen duzuen zeo zer, edo ez dakit? Bali igual esan dutena, ez? Kuartel parien, zauen etxe bat, oso etxe politxea zan, jamitxoren baten ero izango zan, eta handik asko pasetan ginen, eta askotan akordetan naz etxe horreaz. Eta, dana ez dut ikusi, igual egon gondon baitzen. Kuartela hor da zan hor parien. Da horri rekuerdu geliketan diena, kanle horreaz asko akordetan naz. Bueno, azkenean gogoratzen ikusten duzunean argazkixak, orduan itxen duzuna da berbizi, garai aurra, eta orduan esatu oso baitu, hor da zauena hori, eta beste alde horretan zegoen beste ura, Faltan bota, egunerokotasunean zauzenian, ez duzu faltan botatzen ez ergisa esan da. Baina, bueno, argazkixak ikusten dianean, berbizi itxen die. Hor gainera pasaien da askotan, ez da zuk buruan, dakotzu irudi bat edo dakotzu oroitzapen bat, eta ostra, hain txekina zain, hain handixa zan, hola hauen, hori pasau izatzue? Hori pastan da asko, bai. Ero hori leku horretan zauen, ero hori, ez dakit, eskina hori ere bazaukan edo, ez? Baina, klar, eskenean, zuk gelditzen zara lekuekin, zu daukasun bizipenetan oinarrituta, ez? Oindala 100 urte, jaixotako oindala 100 urte bizizan Arrasater bat, gaur egun, Arrasateko kalietan soltako balegue, jakingo baleuke Arrasaten dagoela? Ez. Zaila, parrokixia eta San Francisco, punto. Olako... Meko portaleko arkua eta... Bestela gutxi.
desagertu ditun Zabale, desagertzen duke Uribe, desagertzen duke Larrea, desagertzen duke Gomiztio. Apur bat bazare referentziak. Ja, galduta guztian. Galduta. Esan behar da baina, batzuk desagertu diala, baina ez erabat, eta hori da adibidez, Gomiztio baserrixan kasua, ezta? Bueno, hala da, Gomiztio, begira zer nolako baserri garan, Indaretio janguren erako argazki bat, ez dauko igartu bitiko inbidixeik itxokek, bere itxuraz. Bai, garai bateko baserri ohikoa, ez da? Hombre, gero imigrazio etorri zela eta beste, eta hemen maizterrak egon zutxuan, maizter mordua. Baina, hau, ibilizuen, gainen, diputazioekin, odoletxeekin eta beste, eta jabetzakin, eta banan, egurdanak, irundajazak, agorrekira, aldundiko terreno batera. Eta hau da, la joia da korona. Hau da, el Picasso de la época. Zazatea eta zedertasuna doken da, honek garaiko arkeologoekin egona edo arkitektuekin, eta, bueno, de Dios. Garai baten zelako gauza zenduak ginen zian baita, ez da? Hau, 15. esaldeko eraikuntza dok. Eta gure asmoa, horrela planteatuta udaletxiei, eta horrela planteatuta aldundiei, Egunen baten? Berreskuratzea egur estruktura bere edertasunean agertzeko herritar denentzako. Hori kostu handi badauka. Baina ze kostu dauko Picasso bat.